Zepen, urteko kontuak 2024. Sortu zenetik, Nafarroako enpresa korporazio publikoak emaitzarik onenak lortu ditu 2024an. 281 milioiko diru sarrerekin, 94,4 milioiko inbertsio historikoarekin eta 49,7 milioiko emaitza operatiboarekin, Zepenek motor ekonomiko gisa duen papera sendotzen du Nafarroako enpresa sektore publikotik. Diru sarrerak 9,9 hasi ziren aurreko urtearekin alderatuta, industria lurzoruaren salmentak bultzatuta eta sozietate instrumentaletan jarduera volumenaren handitzeagatik. Inbertsioa Nafarroako industria ehuna laguntzera bideratu zen, enpresa partaidetuetan eta Nafarroako Iris berrikuntza digitaleko poloa bezalako azpiegituretan fokua jarrita. Korporazioak finantza posizio sendoa du, 935 milioiko aktiboak ditu eta zorpetze maila txikia. 2024an Zepenek 1.766 profesional izan zituen. Kualifikazio handiko lan taldearekin, kontratu finkoen 67%rekin eta parekotasunetik gertu dagoen plantillarekin. Korporazioa Nafarroarentzat estrategikoak diren sektoreetan dago presente. Industria, etxebizitza, hezkuntza, telekomunikazioak eta softwarearen garapena, ingurumena edo osasuna besteak beste. Zepenek, foru komunitatearen gizarte, ekonomia eta lurralde garapenerako funtsezko palanka izaten jarraitzen du. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Navarra, una forma de funcionar. Nafarroa, gauzak egiteko dugun modua.